bai. Zure herria? Bai. Etxean zaude hemen? Orain ezakit nire herrian nagoen, baina hemen pasa nituen nire lehenengo urteak. Hemen ezagutu nuen nire senarra, hemen ikasi nuen. Ikastola batean? Ikastola batean, ikastola jeltzale batean, hain zuzen ere, Urumea ikastolan. Eta hemen hasi nintzen nire senarrarekin bizitzen, ezkondu baino lehen. Eta hemen ihes egin genuen, segurtasunagatik. Haurtzaroa da, behar bada, pertsona baten nazioa, ezta, aberria. Kulturak, hizkuntzak eta guren, sentimenduak dauden mundu zuzenena eta sakonena bertan dago, Hernanin dago, bai. Eta horrek ez zintuen eraman abertzale nolabait izatera? Ez. Bitxia da gero. Ez. Kulturaren bitartez loratzen dielako bestelako identifikazioak, are nazionala ere. Ez, euskal kulturarekin daukaten identifikazioak ez dauka erlaziorik politikarekin. Zergatik ez, zure ustez? Nire ikuspuntuan ez daukelako. Badakit txikitan, 9-10 urterekin, abertzalean nintzana, marrazkia dauzkatelako. Baina 12-13 urte nituenean, hemen bertan, gogoratzen den neska batek gauza bera galdetu zidana. Eta esan nion ezetz, ez nuela hori horrela ikusten, nik mundua modu zabalago batez ikusten nuela, bai etikoki, bai politikoki, eta berak esan zian enitzala euskalduna, horregatik esaten nuena. Lehenengo aldiz, espainolista eta euskalduna enitzala esan zidan ikastolako neskato batek, eta hemen bertan izan zen, oso ondo gogoratzen dut. Zuk uste duzu espainolista zarela? Ez euskalduna eta espainola eta europearra eta batez ere pertsona. Baina zuari zara militatzen, ez? Alderdi batean. Espainiaren ikuspegi trinkoa badaukana, eta ez ordea Euskal Herriari buruzkoa edo Kataluniari buruzkoa. Ez modu politiko batez, baina nik euskal kultura bizi eta errespetatzen dut, txikitatik. Baina iruditzen zaizu badagoela zilegitasuna, Katalunian erreferendum bat egiteko, adibidez? Gauza dira, prozesuak eta helburuak nolabait ere legez egin behar diren gauza dira. Baina hauteskunde batzuetan, boto emaleen gehiengo batek botoa ematen baldin badio independentziaren alde dauden aukerei. Baina borondate politikoa gauza bat agertzen dute, eta gero legeek gauza bat agertzen dute, ze bestela... Baina legeak aldez aurretik ezarrita daude. Ez, baina gero aldatu daitezke, baina horretarako konsensuak eta egin behar dituzunak egin behar dituzu. Zuri iruditzen zaizu, Kataluniak gertatzen ari dena, Espainia osoak erabaki behar duela, horren gara. Bai, guztiak osatzen dugulako momentu honetan entitate politiko bat. Eskozian ez da horrela izan. Bai, baina diferentea da. Eskoziak behin erlazio legal bat egin zuelako Britania handira lotzeko. Eta hori legean zegoen. Eta legean zegoen zerbait erabili egin dute. Zemo sentitzen zara hemen? Gauza asko sentitzen ditut. Haurtzaroa sentitzen dut, eta pasatako ezbeharrak ere sentitzen ditut. Adibidez, anaia hiltzuena hernaniarra da. Eta hura detenitu zutenean, alkate andereak eta hainbat pertsonek hemen prentsaurreko bat egin zuten, ustezko, gero frogatu zen, baina ustezko eraiaren alde. Hemen, gu biktima geranak, gera estimatizatua izan geranak. Hemen ikusten dugu. Pankarta horietan ikus daiteke. Zenbat urte eman zenuen Hernanira etorri gabe? Garai batean urteak pasa ziren, hiletetara etortzen izan. Eta gogoratzen dut behin
Eta nin kale honetan, abuztuan, ez zegoen jenderik arratsaldeko 5 izango zira, baina bero-bero handia egiten zuen egun hartan. Eta usaia, gazte eta umen izanen usai hori, harriak tokatu egin nituela. Eskua pasatzen nuen. Zuk esan duzu, Bai. Aberria deitu diozu horri, Bai, behar bada. Ez bakarra, baino Bueno, bakarra. sakonena. Torriko zeinateke orain zeu bakarrik pasioan Hernanira. Gaur ez. Noiz? Gaur ez da eguna, ez dakit. Borrokatzen zara erresuminaren kontra? Ez daukat horrelakorik. Ez duzu erresuminik. Ez dut sekula izan. Benetan, sekula ez dut inor gorrotatu. Hori litzateke ez da erresumina, ez? Jenteak esatea, bueno, Maitek Euskal Herria gorrotatzen du. Nazionalista, abertzala gorrotatzen Ez, ditu. sekula. Sekula. Urte haietan ere, persekuzioaren urteetan ere ez nuen gorrotorik sentitzen. Ez? Ez, askatasuna nahi nuen. Badakit batzuk justifikazio hori erabiltzen dutela esanez, bueno, protagonismoa nahi degula. Zerbait kontatzen ari gara, pentsatzen degulako, gure familian pentsatzen degulako, gauzak aldatu egin behar direla, onera egin behar dutela, gorroto horiek, besteek gure kontra egin zuten gorroto hori eta persekuzio hori aldatu egin behar delako. Baina nik sekula ez dut gorrotorik sentitu. Iruditzen zaizu, aipatzen ari zaren aldaketa hortan, Arnaldo Otegi pertsona garrantzitsua dela? Oain arte nik ez dut horrela sentitu. Urtetan eta urtetan eta politikagintza erkatu dituen pertsona batek bazeukan aukera ezinbestekoa historia krudel horren errebindikazioa egin ordez kontrakoa egiteko. Baina katuari edo esan tigreari kriskitina jartzea ez da bat erraza, Baina orduan esan dezagun tigrea dena, eta ez katua. Arri dago tigrea. Bueno, hori tigrea baldin bada tigrea da. Berak egin du, Ausardia behar da hortarako baita ere. Ez du